Beste auzo batzuetan bezala, Kueta auzoko espaloien egoera oso kaskarra da. Arabakiz jositako gune asko daude eta berritu gabeko eremuak oso hondatuta daude. Zulo eta eremu labainkorrak egoteak, auzoari estetikoki eragiteaz gain, auzotarren segurtasuna ere arriskuan jartzen du. BMren espaloia Marcos Grijalbon, Krisostomo Arriaga kaldeko goiko aldea eta Rafael Barkoren oinezko gunea, non belarra kontrolik gabe hazten den, egoeraren adibide batzuk besterik ez dira. Hori jakinarazi diogu azken osoko bilkuran EAJ eta PSek osatutako udalgobernuari. Eta hondatuta dauden espaloiak berritzeaz gain, bi zonaldetan berehala jarduteko eskatu dugu. Bata, Kondesa Pardo Bazan kalea da, laugarren zenbakitik aurrera. Espaloian dauden zuloek ezinezkoa egiten dute bastoiak, makuluak eta abar behar dituzten pertsonak segurtasunez ibiltzea. Eta bestea, Kuetoko batzokian amaitzen den kale bera eta Julian Gaiarre inguruko eremua, non espaloiaren aldapa dela eta irrist egiteko aukera sortzen da egun euritsuetan. Auzotar batzuek saihestu egiten dute eremu horretatik igarotzea eta errepidetik doaz horrek dakarren arriskuekin.